Aurreko bideoetan ikusi dugunarekin ia elementu guztiak baditugu. Orain beste aspektu konkretu batzuk aztertuko ditugu hurrengo lau bideo hauetan. Bideo honetan ikusiko dugu adibidez nola eman aldiogu programari informazioa kasu honetan teklatuaren bidez. Gora eta bera teklak sakatuko ditugu gure espazioentzia gora eta bera mugitzeko eskibatu alizateko asteroide horiek. Bestaldetik, faltako zaigu ere, nolabait, bueno, ja, ikusi dugu talka iterakoan detektatzen dugula, baina detektatu behar dugu ere noiz eskibatu ditugun, hau da, noiz pasatu dien, ez, jo gabe gure espazioentzia, gure jokalariai jo gabe noiz pasatu dien asteroide horiek. Horretarako ere kolaiderrak erabiliko ditugu, hurrengo bideoan ikusiko dugun bezala. Eta azken bi bideoak, izango dieia azken ukituak emateko gure oinarrizko aplikazioni, izango dela ale batetik nola jarri testuak eta bar pantailan bizitzak eta puntuazioa kontrolatzeko, eta azken bideoa izango da, oso motza, azalpentxo batzuk ikusteko nola sortu dezakegun programa bat. Bai? Azkenean orain arte proba danak egiten ari gara Unity barruan, baina gero ez dugu Unity erabiliko. Orduan ikusiko dugu programazio munduan deitzen dena nola konpilatzen den aplikazioa azken produktu hori sortzeko. Esan bezala, honekin izango dugu aplikazio funtzional bat, joko bat funtzionatzen duena, baina nahiko aspergarria ez ditu ez nivelak, ez daude botoiak, ez da gordetzen informazioa, eta bar. Urrengo bideoetan, hortik aurrera, ikusiko dugu, atalez atal, ze hobekuntzak sartu ditzakegun gure aplikazioan. Eta amaieran ikusiko dugu ere nola erabili egin dugun lan guztia sortzeko aplikazio bat edo jokoa beste plataforma batzuentzako. Konkretuki, ikusiko dugu nola sortu aplikazioa Androiderako. Besterik gabe, hasiko gara jokalariaren mugimenduekin eta hortik aurrera jarraituko dugu beste aipatutako hiru bideo horiekin. Badaukagu ja nahiko aurreratuta gure jokoa, baina oraindik ezin dugu kontrolatu gure jokalaria. Beraz, kontrolatzeko, imaginatu dezakezuenez, beste script bat sortuko dugu, deituko dioguna player controller. Player controller. Vale? Zabaltzen baldin gogu scripta, hementxe, agertuko da. Bueno, zenbait elementu beharko ditugu edo gauzatxo batzuk egin beharko ditugunak, bale? Lehenengo izango da, jakin behar dugu, mugituko dugu gure jokalaria oso era sinplean izango dela, lerro konkretu batzuetan egingo da, ez da mugimendu jarraitua, baizik eta saltoka. Orduan, aldagaien bidez definituko dugu, alde batetik noraino joan daiteken, publik egiten dut kontrolatu ahal izateko interfazetik, Unity editoretik, vertical step, izango dioguna, esateko zenba mugitzen den, bi unitate izango diela, eta public float limits, gure kasuan razonableak izango diela lau, lau unitate, hauxe kamaran arabera. Jakiteko zer dan razonablea eta zerrez, etorri gaitezke ona eta behiratu, bai? I ardatzen mugituko dunez, minus lau behian izango da, eta lau goian izango da, bale? Limite horiek, bastante razonableak dira, bale? Orduan, bueltatzen magara kodera, orain, prinzipioz starten ez dugu ingo ezerrez, zinke borratu ezakegu, ez dago arazorik, eta nola egingo dugu mugitzeko. Mugitzeko erabiliko ditugu geziak. Geziak kontrolatzeko
Begiratu, txekeatu behar dugu ja gezi bat sakatu den. Nola egiten da hori Unity-n? Bueno, pues if bat jarriko dugu, baldintza bat, if input.getKeyDown, eta hemen txe jakiteko zetekle izan den, daukau keycode objektuak daukela, bueno, kode batzuk, adibidez kasu honetan, gora gezia kontrolatzeko. Vale? App egiten baldin magu, egingo duguna izango da, bueno, txekiatu lehenengo limitean gauden edo ez, orduan begiratuko dugu transform.i, ez? Osa, position, barkatu, position.i gehi vertical step hori baldin bada limits, osa, txikiago berdin limits muga, osa, limitean baldin bago de, orduan egingo duguna izango da mugitu gora. Hauxe lehen eskerrea egin dugu, baina hemen transform.position plus berdin eguneratzeko vector kasunetan up, gora, bider, eta vertical step. Zenbat, pues, vertical step. Gogoratu, up nala unitate bat mugitzeko. Gehio nahi bali magu, ba, biderkatzen dugu. Eta bera sakatzen bali magu, ba, kode berdina izango da. Hori da gora, eta bera sakatzen bali magu, down, kasu honetan, arrow, posizioa ken izan behar da, kasu honetan, handiago berdin, minus limitea, minus bat, eder limitea, eta eguneraketa izango da, bueno, nahi baldin mozue down jarri dezakegu hemen, bai, edo bestela minus up, azkenean berdin izango dela. Honekin, script hau, esleitzen badiogu gure jokalariari, ja kontrolatuko du. Bale? Orduan, hartuko dugu, jokalariari esleituko diogu, play, sakatuko dugu, eta gora egiten baldin magu, ikustu zuzue, mugitzen dela. Bai? Eta talka egiten mogu, pues, jan iten dugu zera, horiek. Bale? Baina mugimenduak oso bruskoak dira. Bale? Nola egin dezakegu lehunagoak izateko? Bueno, ba, posizioak interpolatuz. Bale? Horretarako aldaketatxo batzuk egin beharko ditu. Bale? Etorriko gara orduan berrio kodera. Eta, bueno, azteko public float speed abiadura emango diogu gure objektuai, 1.0f, adibidez. Eta zelan egingo dugu, bueno, definitu behar dugu aldagai bat, izango dela, pribatua kasu honetan, izango dela kokapen bat, orduan vektore bat izango da, vektore iru motakoa, deituko dena, deituko dioguna target position. Hau da, gauza bada nik nun nagoen, baina nora jun nahi joten, bale? Horain bai, void start funtzioa berriro berreskuratuko dugu, ze hasieran target position hori, ez? Gure, ez? Noran nahi dugun jun izango da transform.position, oza, nun gauden, bale? Eta orain, hemen, erabili beharrean zuzenean transform position, erabiliko duguna izango da target position, bai? Hau da, nik nora jun nahi dudan i-ko kapena vertical step horrekin pasatzen baldin bada limitateatik ez dute egiten ez errez. Bale? Bestelan, eguneratzen dut hori, nora nahi dudan jun. Bale? Eta bintxe ikusiko dugu, benetan nola mugitzen nahi zen. Bale? Honekin eguneratzen dut, zel errora jun nahi dudan, azken finean, ez? Eta orduan, azken pausua zein da, benetan mugitzea horrutz, baina era nola baite interpolatu batean. Eta horretako badaukagu funtzio oso erabilgarria dena, transform position izango da, eta mentxe daukagu vektor irun, interpolazio hori egiteko, move towards funtzioa. Esan behar dioguna, mentxe ikusten duzue laguntza, current, nun nagoen, nora nahi dudan jun, eta
zein dan distantzia, osea, zenbat ze abiadura mugitzen naizen, azken finean, ez? Nun nago, ze posizioan nago, transform, punto, position, bale? Nora nahi dut jun, target position, horretarako definitu dugu. Eta zein da nire abiadura, speed, gogoratu, denboran, osea, speeden interpretazio izateko, zenbat unitate segundu batean dien, time, puntu, delta time, gehitu behar dio. Eta horrekin, bueno, basikamente kodean egiten dugu oso gauza antzerakoa, asuntua da, guk esaten dugu nora, ez, geziekin kontrolatzen dugu, esateko nora jun nahi dugun, eta gero interpolazio egiten dugu horra juteko. Bale? Gordetzen dugu, bueltatzen gara unitira, eta play sakatzen dugunean, ikusiko zuen, ba, nola mugitzen den gure espazientzia. Bai? Oin esango diot geziarekin gora mugitu nahi dudala, eta mugituko da poliki-poliki. Poliki egi segurazki, ez? Baina hori kontrolatu dezakegu speed parametroarekin. Nola publikoa egin dugun, hemen txe daude, hemen behian, igual nik tapatzen dut, ez? Baina hemen daukazue speed, aldatu dezakegu, jartzeko bost adibidez, bost jartzen mali magu abiedura, play sakatzen mali magu, asko zaskarra mugituko gara, bai? Eskibatzeko edo harrapatzeko. Asteroideak, nahi duzuena, bai? Bueno. Azken gauzatxoa ingo duguna jokalariarekin izango da, jokuaren asmoa da eskibatzea asteroideak. Orduan, asteroide batekin talka egiten dugunean, bizitza bat galduko dugu. Orduan, jokalariak, jokalarien eskriptan, kontrolatuko ditugu bizitza. Bale? Orduan, printzipioz pribatu egingo dugu, hemen ez dago, bueno, publiko egingo dugu definitzeko hasieran zenbat bizitza ditugun, public int lives, eta esango dugu adibidez ditugula bi bakarrik, batez ere ikusteko zer gertatzen den, bale? Eta orduan, claro, orain zer gertatzen da, guk ez dugula kontrolatzen script honetatik noiz egiten dugun talka. Bale? Bi alternatiba ditugu. Asteroidea kontrolatzen du talka hori noiz gertatzen den. Bi alternatiba dira. Oder hau, baldin bada gure playerra, ba, definitzea funtzio bat esateko. Zu, bizitza bat gutxiago daukozu. Bueno, hori da alternatiba bat. Eta beste alternatiba da, na, transferitzea, nola hemen definitugu, ez dugu definitu, baina definituko gu kolaiderra jokalariaren trigger moduan, eramatea funtzio hau asteroiditik, bale? Jokalarira, bale? Kasu honetan, jokalaria izango da detektatzen duna talka bat gertatu dela eta, bueno, pues hor erabakiko dugu, bai? Talka bat gertatu da eta printzipioz momentuz gure programan bakarrik izan daiteke asteroide batekin, orduan lives minus berdin, bat egiten bali magu, bizitza bat gutxio izango dugu. Bale? Lehen eman egiten dugun, suntxitu asteroidea. Kasu honetan, destroy game object egiten bali magu, suntxituko duguna izango da gure jokalaria. Baina hori, berez, ez da gertatu behar. Suntxitu behar dugu asteroidea. Asteroidea aldagaia game object hori nola lortzen dugu? Pues, kasu honetan izango da other.gameObject. Other dalako, funtzio hau esekutatzen denean, esekutatzen da, esaten digu zerekin egin dugun talka. Bale? Eta hemen, gehitu dezakegu kode bat, esan ez, if lives minus bat, oza, minus 0, oza, 0 baino gutxia balimada, pues ja, akabatu da partida, así que, kasu honetan, bai, suntzitu dezakegu jokalaria ere. Bai? Game. Eta honekin, kontrolatuko dugu, ba, bueno, hori, bizitzak, ez? Joten malima jokora, unitira, eta probatzen malima gu, ikusiko dugu, bueno, zer gertatzen den, ez? Bale, hemen nago, txoke bat bizitza bat galdu dut, beste bizitza bat,
eta beste bat de galtzen dudanean, desagertzen da jokalaria. Vale? Aprobetxatuz, ikusiko dugu nola egin daiteken ikusteko informazioa, adibidezen bat bizitza geratzen dien. Badago funtzio bat, debugeatzea programazioan da, akatsak zuzentzeko, deitzen dana, bizitzak, bi puntu, debug.log, egingo duna, izango da, konsolan, ontsi ikusiko dugu, orain arte ez dugu ikusi konsola, baina konsolan idatziko du mezu bat. Hau da, talka bat gertatzen denean, idatziko dugu mezu bat, esan zenbat bizitza geratzen dien. Vale? Hori, bueno, pues idazten da komilen artean testua eta aldagaiaren balioa gehitzeko testu horri egiten da plus ikurrarekin. Vale? Orduan hori egiten baldin badugu eta joaten baldin bagara Unity-ra eta joaten bagara konsolara, ez? Hementxe. Vale? Console play sakatzen dugunean jokua hasiko da eta talka bat gertatzen denean ontxe gertatuko da. Hemen ikusiko duzue mezu bat. Bizitzak bat, bizitzak 0, bizitzak minus bat. Vale? Bueno. Ba, horrekin, ja, más o menos, bueno, ba, aurreratu dugu desente. Ja, kontrolatze ditugu bizitzak, kontrolatze ditugu kolizioak, eta bar. Urrengo bideoetan, bos, ja, sartuko gara, detektatzen noiz pasatu dien, noiz eskibatu ditugun, eta kontrolatuko, ba, bizitzan moduan kontrolatzen dugun, kontrolatuko dugu puntuazioa, jokuaren puntuazioarena. Bai? Puntuazioa.